Bermeoko Arrantzalen Museoan Akurio eta Elkano 500 urte geroago liburua aurkeztu da. Aurkezpenean izan dira Begoña de Ibarra, Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura zuzendaria, Aingeru Astui, Arrantzalen Museoko zuzendaria eta Xabier Armendariz ikertzailea eta liburu honen arima. Liburua Arrantzalen Museoan ikusgai dagoen Akurio eta Elkano, bizkaitarrak lehen munduko biran erakusketaren osagarria da. Era didaktiko baten, ilustrazioen bidez eta alor tekniko sakonegietan sartu barik, liburuak Akurio eta Elkanoren itsas espedizioaren nondik norakoak batzen ditu. Denporan bidaia bat da liburua. Bizkaiko marinelen memoria mai gainean jartzen du eta bizkaitarrak eta euskaldunak mundu osoan zehar ezagunak egin zituen navigazioaren eta itsasoarekiko loturaren oroimena jartzen du balioan. Azkanien Akurio Elkano erakusketan aurkezpena liburuen, erakusketako liburuen aurkezpena ingu, beste data baterako egon zan ekimen hau aurreikusitze, bai ezin zan detaile tekniko batzuk aitzik, eta azkanien gaur eingu eta gaur ikusku. Liburuen helburuek, liburuen edukine, liburuen asmu eta zetako zer, nor eta horre gauze guztizek, hemen dauz argitzuko zuenak nipaina hobeto, Bego de Ibarra, Bizkaiko Foru Aldundiko Kulturako zuzendari nagusize, eta egile, liburun egile eta erakusketako komisaizudan Xabier Armendarizek argitzuko zue hobeto. Orduan nik berbie emongotzat Bego de Ibarrari. Eskerrik asko Aingeru, Arrantzalen Museoko zuzendaria da bera, ezagutzen dozue, bada espadan eta Xabierreri bebai. Ezaten ebanez, gaur egun aurkezten dugu liburu hau, Akurio eta Elkano 500 urte geroago, nabigatzaile bizkaitarrei buruzko informazio guztia biltzen dau. Bere orrialde ilustratuen artean, xehetasunez aztertzen da nola lortu eben zailtasun, gaixotasun eta arriskuz beteriko bidaia ondo burutzea. Baita, egin eben, balentriaren ondorioak eta historian utzi daben arrastoa bebai. Bizkaiko marinelen memoria berreskuratzeko denboran zehar egiten dan bidaia nain zuzen be. Bizkaitarren eta edaduraz euskaldunen zeregina funtsezkoa izan zan espedizio horretan. Akurio eta Elkano 500 urte geroago liburuan euskal espediziokideen biografia ezaguna errepasatzen da. Baita ez ezagunena ere, edo ez ezagunera joateko bizi izan zituzten inguruabarrak eta motivazioak ere. Ontzian izan eben bizitza eta izan zituzten ilusio eta beldurak bebai nola ez. Gaian ez Elkano espedizioaren alderdi ez ezagunetariko bat euskaldunen presentzia da. Bereziki, bizkaitarrena. Lehen munduko bira horretan posible egin eben, funtsezko postuetan batez be. Enpresan honetan parte hartu eben, 33 euskaldunetatik 7 Bermeokoak ziran. Eta beste 14 Bizkaiko gainerako tokietakoak, Lekeitio, Bilbo, Portugalete, edo Mungiakoak, besteak beste. Danok dakigu, 2020 urtean, Elkano buruzan espedizioak lurraio lehenengoz bira emon ebaneko 500 urte hurrena ospatu egin zan. Aurreko urtean, danok jakina danez, esan izan ospakizun handirik egiteko urtea tamalez. Baina landabe, aurten Euskal Herria itsastar handiaren omenez, Akurio eta Elkano 500 urte gehiago liburu hau aurkezteko etorri gara, naiz eta data bebai momentu baten atzeratu behar izan zan, ezta? Elkanorekin batera joan ziren marinelen historia berreskuratzeko lan bikaina da. Normalean, historiako letra handietara pasatzen ez diren pertsona anonimo horrek daukien paper garrantzitsua aldarrikatzeko balio daube bai.
Liburu hau Bizkaiko marinelen memoria berreskuratzen dauen denboran zehar egindako bidaia bada. Eta bertan, esan dudan moduan, Bermeoko Arrantzale Museoak eta bai Xabier Armendarizek ahotsa jarri dabe.